Duzunean, zure hitza. Arratsaldeon. Entzuten da mikrofonik gabe? Grabatu behar da, Ibon. Grabatu behar da. Bai, urrundu, baina... Honekin nahiko izango eta bilak. Ezautzen dezute Landeren hiztegia? Bai. Badakizute zeinek egin zuen Landeren hiztegia? Landek ez noski. Zelande 1926an zera juntzan. Parisea juntzan, ze gero, jesuitak konturatu zidan, Lande oso tipo buru argia zalata ez zuten hiztegiak egiten ukiko. Intzuen, Pierre Lafitte egin zuen Landen hiztegia. Zein egin zuen Tournier Lafitte hiztegia? Noski Tournierrek. Lafittek proba zuzendu zituen antzadanez. Esan nahi, historiaz kontatzen da, ez gauza gertatu iran bezala, baizik eta, ez dakit nork, ez dakit nun, esaten dituen gauzen arabera. Ni bildur naiz, egia esan, Euskaltzaindiaren hiztegiari buruz, eta orotarikoari buruz, baina batez ere Euskaltzaindiaren hiztegiari buruz, atera berri den hiztegi horri buruz, historiak ez ote duen egia erabat faltsutuko. Benetan, eta hortara, etorri naiz, ona, kontua nola joan esplikatzea. Eta ez zait arrazori falta hola pentsatzeko. Sartzen bazeate Euskaltzaindiaren webgunean, edo bestela, segitu bazen duten, orain dela bizpahiru hilabete, izango zen, Euskaltzaindia presentatu zuela Atlasa, eta hiztegia presentatu zuen Madriden. Atlasa presentatu zuen Atlasaren zuzendariak. Zerak? Andolien, zerak, baina Arejitak, Adolfo Arejitak. Hiztegia, Euskaltzainen hiztegia, ez zuen presentatu zeraren arduradunak, izien arduradunak, hau da nik. Presentatu zuen Andoni Sagarnak. Eta Andoni Sagarnaren bai prentsan atera zidan iruzkinetan edo berri ematetan, eta bai irakurtzen badezute zera, Euskaltzainen webgunean dagoena, ez da bat ere garbi, zeinak induen zera. Arek gehiago badirudi Sagarna jangunak induela hiztegia. Eta bestela, jendiak gauzak lezen dituen bezala irakurrita. Gainetik, pasaizu ikara gintzatzen, gainetik ikusten dezu eta impresio bat ateratzen dezu. Horri buruzari naiz. Horregatik historia nahi kontatu nahi dut, bai zerarena, bai orotarikoarena, eta bai hortarako erlojatako ez, zenba denbora dut? 50 galderak barne. 50 galdera barne. Inork ez duzer galdetuko, beraz. Hasieratik hasita. 1900 eta 1952an Euskaltzaindiak Koldo Mitxelenari Azkoeren hiztegiaren bigarren argitalpena prestatzeko agintzen dio. 1952an. Zergatik lehen edizioa 1500 aleko Azkoeren hiztegiaren edizioa agortua zalako. Horrela badago oso bat interesgarria, Azkoen hiztegiari kostatzen zaio 40 urte, 1500 ale saltzia. Nolabait Garbizaleen edo Aranazalen edo bera Mendizabali kostatzen zaio, laugarren edizioa ailegatzea, 20 urte. Esan nahi dut Republika garaian, nire etxian, nire atxana zuen, laugarren edizioa, zarizuen Euskal Basko Espainol, Espainol Basko. Bueno, orduan, fika zaitzezte zen momentutan alegatzen zaion Mitxelenari enkargua. Fonetika historika baskaren munduan sartuta dagoeniaz, 8 urte geroago zehatuko du, defendatuko du tesia Madriden, 70an. Eta nabaitzen zaio, lehen paperetan, egiten dituen lehen daibizeko gauzatan, nik adibidez dut impresioa, ahaztu ahantziren ari buruzko zera guztia, informazio guztia, ahatze edo ahatzi dalako sarrera batian bildu nahizuela.
Bueno, orduan lan iten du, segitzen du, eta bat-batian, 1930an edo, Euskaltzaindiak, ni prentsatik esatu nintzen, ateratzen du konkursora Mitxelenaren hiztegia argitaratzeko, editorialen artean, eta konkurso bat ateratzen du. Presentatzen dira ez dakizein, eta retana. Koldok retanari betua jartzen dio. Zergatik, zerretanak publikatu zuen Rie Bosua, Eusko Hizkuntzako zera guztia, aprobetxatuz diktadura batian geundela, eta, karo, ilegala zela, nola baita Eusko Hizkuntza ilegala zela, hori aprobetxatuz editatu zuen guztia, autore eskubideetan peseta bat gastatu gabe. Karo, Mitxelenak hori ezun zuen araman. Eta zantzuen, hola, gure egoera hontan, gurekin hola jokatzen duen editore batekin, orduan retanari betua jartzen dio, baina, klaro, hona zan retana. Retana handi pixka batera zer egiten du? Euskaltzaindiaren baimenik gabe, Azkoeren bigarren edizio bat, edizio pirata bat, ateratzen du kalera. Pirata zergatik ez du lako inongo baimenik. Baina, klaro, Euskaltzaindiko jendia kontxabauta zeolako berarekin. Edo konpontxo egin da zeolako berarekin. Hori baliatuz, da izanak esan lizke, esan edo Alfontxo Irigoyen, Krubik, eta bat ez ere linoak esolo. Horiek, Azkoeren bigarren edizioko prestatu zuen adiziones y correcciones solako zerbait, hori ere nolabait, hori Euskaltzaindiaren azan, hori desartu zuten inongo zerik eman gabe. Karo, Koldok hori ikusten duenean, akordatzen naiz, izan zela Euskaltzaindiaren bilara bat, baina nik ikusietan gauzai, baina gogorrenetakoa, baina horretzen zer eginik, etxibe izan zuen, Koldok, baina horren ondorio oso argila izan zen. Arrezkero, Koldo Mitxelenak Euskaltzaindiarekiko egundoko mesfidantza, eta hori markatzen du hortik aurrerako bere bizia guztia. Egundoko mesfidantza bat zehatzen du. Pentsa, Azkoeren bigarren edizio hori 1979an edo ateatzen dela. Orduan, Mitxelenak beste panorama bat ikusten du. Nik ordurakoia hiztegirako egundoko fitxa pilua bildua zuen jende guztia dakien bezala zapata kajetan zeudenak. Hiztegia nahi zuen, baina, karo, Euskaltzaindiarekin ezan bat ere filo. Eta hortik aparte, horren beste fitxakin egia esan etzekien zer egin. Ordurako nik publikatu nuen euskal literaturaren historia. Eta antzadanez gustatu zitzaion nola organizatu nuen nik liburua. Eta pentsatu hemen zuen, nik tipo hau fitxatzen baldin badet, kaja hau edanak, zapata kaja hau edanak, igual, montatzen dizkit, antolatzen dizkit eta zerbaiten dezakegu. Eta hola, deitu zian, telefonoz, inoiz elkar ikusia ginean, baina zonda akordatzen zain, noiz ikusi gendun elkar, zu ez dakizea izunik haudet, eta nola zure literaturan ikusiet ez dakizea, total, itzein gendun, erakutsi zizkidan bere fitxak, bere kajak, eta akordatzen naiz, esan, horiak kontatu beti inoiz, esan nire, beraz, hau da asuntua, esan nire, eta esan zian berak, bai, hau da kontua, esan zian beraz, berak, arrezkero estet, asuntua euskeraz, inoiz, esan, Total, ala ere kontua etzan erreza azkenian bentsatu gendun eta urrengo kursuan Salamankara jo nintzen. Tesia itera alde batetik, baina batez ere zeraren Mitxelenaren fitxakin eta paperakin eta ni fotokopia ditu danak eta hura zan kauz absoluto bat zan. Fitxak, bueno, baina paperak. Fitxak, anekdota bat, fitxak nola intziran. Zeratu nuen gero, aterako gero Fermin Larrea, orotarikoa salbatu zuena, informatiko bat ikaragarri ona, eta repente fitxak ikusi zituenean, karo, esate, bueno, hau informatiko eta bat, jode, esan zuen.
Larrea errenteriera zan. Jode, pero si esto, Matilde nos invitaba a merendar. Matilde, zean koldon emaztia, eta egiten zuten, merienda batzen eta merienden truke, paperezko kartiletan, mosten, adibidez, lexiko de axular, ez dakize, bakize. Gure esakin moztu, zea bakoitza, paper batian pegatu, eta venga. Esan nahi dut, horren kejatzen zeate investigatzeko zerak, aukerak eta, pentsa nola investigatzen gendun garai batian guk. Bueno, total, plantatzen nahi Salamankan, eta karo, lo egiten nuen Mitxalenaren ondoko gelan. Pasatzen gendun egun guztia elkarrekin. Elkarrekin joaten ginean, zinera, joaten izan berakin fakultadera. Bazkaltzen gendun elkarrekin, karo, horrek zea bat euten du, zea. Zan nahi, alde guztietatik, nola pentsatzen du, nola ikustitun gauzak. Eta hola, urte betian, egin gendun ja garbira jarri zera busketa bat, iztegiaren busketa bat, eta erabaki bat argi eta garbila ikusi genduen. Biren artian. Eta hola, claro, azkenian, marxan zan, ez zegoela. Iztegi hura, berrogei urte, berrogeita hamar urte, edo kostatu zaigula. Eta inpaz hortan geundela, deitu zian behin Zalbide jaunak. Eta esan zian, kafe bat hartu nahi zuenarekin, Pepe Tabernan, Antiguokuan, izan zen, eta izan zen Inuxente eguna, oso ondo aukeratu zula, 1983ko, abenduaren, 28, Inuxente eguna, eta kontatu zidan. Esan zidan, zu, perez baldin bazaude, zera? Mitxeran material guzti horiekin eta hori antolatzeko eta kudeatzeko, Euskaltzen, ez Euskaltzen diak, Eusko Jaurlaritzak, behar duen zean eskuntzan zuen, eta horrein, Eusko Jaurlaritzak, bai baliabide teknikoak eta bai era guztietako baliabide jartzeko prest dago. Bale. Handik egun pare batea hitzein duen Koldorekin, eta esan zidan, esan zidan, hau dago, zartuko beha, zen bai, bale, esan zidan, baietz. Orduan izan zen bilera bat. Eta, karo, eldikuko daude, zibila izan zen Pedro Miguel Etxenike, orduan ze hezkuntza zaileko burua zen, Joseba Arregi, Koldo Mitxelen eta ni. Beraz, hori ezin du inorkukatu, bestela galdetu, akordatuko dira. Eta bilera hartan diskutitu izan zen, iztegia bale. Baina norekin, eta haitu ginen ordu erdi edo, ez da baidatzen, komen izan, Euskal Herriko Unibertsitatean egitea edo Euskaltzaindian egitea. Azken dian erabaki gendun, eta nik uste erabaki zuzen izan zala, etxe honen funtzionamentu ikusita hobezala, dana dala hobezala Euskaltzaindiarekin egitea. Beraz, orotariko Euskal Hiztegia Euskaltzaindia publikatu baldin badu, izan da egun hartan hori erabaki zalako ez, berez ala zegokiolako, eta ez dakiz zen Euskaltzaindia ez. Hori hola izan zen. Eta, lekukoa daude. Gero batez ere Lizundiak eta zan dute hori, bigarren esan nahi dut, retanarekiko hori eta dana zera bat izan baliz bezala, ez da egia, austura bat izan zen, are gehiago. Fikatuko zerate, paperezko edizioan, orotariko paperezko edizioan, copyrighta, berak eta nik degula. Eta razoi simple bategatik, lanian egin ala, lehenengo tamua preparatzen egun batien esan zian naizu. Segurazko, ni zu baino lehen hilko naiz. Ez naiz pilatzen jende honekin. Beraz, nahiko nuke copyrighta bilok izatia. Ez dedin gerta, niltzen naizenian, copyrighta ez dakize, eta pan, Euskaltzaindia jorra jabetzea bestik gabe. Bestik espaldi madazu, hori ontzaitezu, gauza ezetzeko. Hola juntzan, orduan, lehen dabizuko kontua ikusiken duen hori, eta ikusen duen dirua zegoela, eta esan du, bueno, orduan ingen duena izan zen, Mitxelenaren betiko ametsa. Izan zen korpus bat, hizkuntzaren korpus bat, zehatu, eratu, eta horren arabera iztegia egitea. Zekar, ordu bat zegoen material guztia, etzan bat ere horrekatua. Adibidez, laxularrei buruz, nahi zuten guztia, eta gara biztain bat jendea, ez egin, zenik egin, ezer, eta karo, Mitxelenak ez zuen inundikan ere gauza desorekatu batekin. Jarri, bildu behartzan litatu tradizio guztia, baina modu orekatu batian. Euskalki bakoitzari eta mende bakoitzari eta berezera
emanaz. Pentsa, 1984an. Esan nahi dut, segurazko esan nahi dut. Ez dute jakingo nola zegoen kontua, esan nahi dut informatikaren aldetik. Zora informatirekin edozein gauzein like, baina momentu hortan, IBM oindikan izan jabetu, merkatuaz. Eta, karo, guk nola eusko jarlari izan, zeratu behar genduen, inbehar genduen guztia, ONE sisteman, inbehar izan genduen, ingenduna. Eta, klaro, zera eskaneatu, zeratu behar izan genduen, 5 milioi tekla kolpeko korpus bat, zeratu behar izan genduen, bost hilabetian, amabosten bat lagun, 6-etatik behatzitara, zean, Eusko Jaurlaritzako sotanuaren sotanuan, hola lortu genduen korpus haitia. Baina, karo, korpusa gurezak klabia zan. Orduan, barkatuko jazute. Lehendabizi zen gendun. Claro, korpusa lehendabizi antolatu. Antolatu ez da erresa. Ze pixu ematen diozun libro bakoitzari eta gauza bakoitzari. Hori indik egin nuen. Gaunetan egiten bezan. Inusentadan gaunetan, orduan. Eta orduan, bakara, asulari horren beste, leizarragari horren beste, ageraztazuki horren beste, honi horren beste, eta hau eta bestia. Gero, muestrak izan behar zuten estadistikoak. Nien izan enrollatuko numero aleatorioekin. Baina izan zen, maikap horrealetatik bat, behatzi horrealetatik bat, eta hola egin genuen zera. Claro, kontatu behar dituzu, liburu bakoitzaren mantxa, esateko, autore bakoitzetik hainbat sartzeko nolain, nahiko gauza komplikatu izan zen. Ez hori bakarrik. Orain, sartzen zea edo zein korpusetan, ematen izu eta atatzen zaizu guztia. Orduan ez zion, horlako ezer pentsatzerik ere. Orduan nien behartzan, korpus hori guztia, informatika bidez ordenatu, hor zeuden 5 milioi hitzak kontestuarekin, danak orden alfabetikoan jarri. Eta hori ingen duen. Ez da hain gauza erresa. Ze, klaro, lehen egiziko problema. Ni lehenago banuen eskarmentu bat, eta eskarmentu hitza ondo erabilia dago hemen, zerakin, maiztasun iztegia inuen, lau bost urte lehenago, maiztasun iztegia hasi ginean tarjeta perforatuetan. Pentsa, ze gauzeta izitzen nahi zen. Beraz, egin behar gendun, nolabait, oso ondo pentsatu korpusa. Nola ordenatu. Bada hor paper bat, oita amairu kopia indez, sentitzen dut, ze, klaro, gero jendiak biltzen basate pixkat, zeago igual dantzat aliatuko dira. Ez da aliatuko, martxa honetan ane, zure aldean bintzat, ez dakit aliatuko. Bueno, berdin da, berdin ez, ez pai aliagatzen gero moldatuko zeate. Kontuan nahiko komplikatua zan. Ikusten bazute hor horrealdian, ezkerrian numero bat dago. Gero dago testuinguruaren pusketa bat. Gero dago hitza eta gero testuinguruaren beste pusketa bat. Hau, momentu hortan, hau lortzia, informatikari bat entzat, ez dut izango progresa bazanik egiten diba, baina nahiko zera zan. Baina hortik aparte, nik aurreko esperientzian kontu bat izan nuen, pentsatu ez nuena eta hola pagatu nuen. Pentsa, iztegi honetan hitz egin, sarrerak, zeuden, eman dezagun bosteun. Edo hitz eman zuten. Orduan, karo, nik hitz, ordenatzen bakarrik hitz, eta gero hitza bukatzen dian hitzera, hitz, hitzak, hitzan, hitzarara, karo, hitz egin guztiak gelditzen zaizkit edo zintokitan. Nik hitz egin guztiak elkarrekin nahi nitun. Orduan, zer izan behar nun, hitz horiek guztiak bigarren hitzaren hasieraren arabera ordenatu. Hola, besterik espaldin bada hitz egin guztiak bloke batian izango nituen zeratzeko, ezta? Hori inerza ematen du, baina hori ez da inerza. Beraz, hitz egin guztiak banituan batera. Baina, klaro,
testo guztiak jarri behar izan genituen gaurko ortografian. Osa, gau, ez dakit, B eta V danak igualatu behar genituen, sobrebizitzeko. B, V danak igual, atxularen erabili izan sistema, bideztanek erabili zuena hori gutxe gora bera, ezta? Baina, karo, hitzen atxia ezin gendun kendu, noski. Orduan, karo, agartzen bazitzaizkidan, hitz egin batzuek H letran, han erdian, eta beste batzuk I letran, karo, tortikuloza ganitizatu zegoen. Orduan, konsegitu genduen atxiak ez balio ortografikorik, urrenkeran ez izatia. Beste problema bat genduen U, superoko U markatu behar genduen. Garai hartan mintzat, U, bi puntokin jartzen bazen duen, A baino lehen, eta gizute, hori izan, A batekin. Osa, izango nituen, munditaia guztiak, A baino lehen, eta bestia bere tokian. Hori nola konpontzen da, badau sistema bat nahiko erresa. Simplia, U hori, V baten bidez. Nola V libre gendun, ze, karo, jartzen genituen nola bait oraingo ortografian, orduan, V libre gendun, eta, karo, bestik espaldin bada mundu, eta segidan agertzen ziren. Gauzaiek ez pentsa ontxe egurtzen zaizkitzunik, nahiko pentsatuta, beste gauza bat. Fika zaitezte eskerreko zerrendan. Hor, 5 numero daude. Karo, nire bestera, nahi duen beste gauza zan, hau, honen arabera, honekin imprimitzen, azten genean sarrerak egiten. Karo, bat egin bera badu hitz egin, sarrera tokatzen bazaio, hitz egin guztiak elkarrekin eukitzea ondo dago. Baina, hitz egin horiek gainera orden batian ordenauta baldin badaude, hobe. Orduan, numero hauetan, lehendabizikoa da garaia. Osea, bat da 1550 arte. Bi da 1550, 1600. Hiru da 1600, eta gizan. Hola, danak. Behatzi arte, behatzia da, hori ez, bigarren mendeko bigarren erdia. Bigarren numero da euskalkia. Hirugarrena da, gainera jaztut erramezte interese gainereko hirurak, baina biek klabiak dira. Zenik orduan hau ikusten dut, hartzazute hitzeman, eta ikusten zu, hitzeman, lehendabiziko zera, agerraldia, korpus hontan bintzat, dago, 17. mendearen, 2-2-1-2 hortan, eta hori ikusten duzu, eta hiru, beraz, iparraldian seguro ditzen da, baina gero, 18. mendean, 5-2, egoaldera pasatzen da, ez dakize, eskerreko kolumna letuta, bakiz gutxo da bera itza nun erabiltzen da, nala erabiltzen da, hori ez zaizu, berriro diat, ez zaizu minutu baten okurritzen. Hola, zehatu gendun, ontik aparte, Michelenak fitxak zituen, bere zean, baina, karo, bere sistema zan, Zapata kajetan bere sistema zan, testo bat bazuen, mandezagun, Lizarra Elkanokoa, testo bat, eta hitz batzu zurraiatuak. Hori nola informatizatu zitekeen. Mila huelta manda gero, pentsatu genduen, iten dugu datu base simple bat, testua jartzen dugu beko partian, eta buruan jartzen dugu, markatu dagoen izguztiak, etxe, kale, ez dakize, bakize. Eta automatikoki, informatikak, fitxa hori agartzen digu etxen, kale, tararan eta tararin. Hori lortu genduen. Eta hola hasi ginean zeratzen. Lehendabizi pikatu genduen dana, gero aldea zitzaigun hori. Beste problema bat iztegiari begira, zan, iztegia oso ondo, baina iztegian autore askotan agertuko ziren. Laurduran kontua. Gaina gu nahi genduen, eta hori mitzenak argi ikusten zuen. Orotarikoan ibiltzen den laurduren sistema geratu dira betikoia. Akordatzen naiz Prietoren liburua Mensajes y Señales, letu nuela eta hortik atean nola pixka zera bat. Karo, letra bakarrekuak izan behar zuten gehien erabiltzen dienak, elemental, ezta? A, asko, O, oien art, horrela, ezta? Gero, olain gendun lako kontuan hartutak, U-bek, bek baina askonzio informazio gehiago ematen du, eta olako kontuak, ezta?
Akoratzen naiz, Michelena zuzendu zuen bakarra uste Lizardi izan zala, LDI, eta arrazoia zuen, asko zobe, hasiera eta bukara proiektzatuz LDI, ikusten baizute Lizardi, LZ ez dakize, baina asko zobeto esatzen da, ezta? Hola ingendun kontua, hemen gai labain batez hitzein behar dut, da filologia industriala. Industriala zitzen behar dut. Gu ontan hasi ginean bezain pronto, fakultate ontan eta Euskal Filologiako departamentuan, hasi ziren mintzaten guk egiten genduen filologia industrialaz. Eta egia da, gu filologia industriala egiten hasi ginen. Zein da filologia industrialaren zera? Zenbait gauza ezin dirala filologia normalian egiten dian patxadarekin. Adibidez, García Lakontxa beti kontatzen zuen, espainolezko dizionario historikoaren gerraundoko zergatik galdu zan, zergatik ezan egin, ze jarri zian, baumentzegoen, ez dakize konbentutan, baumentzegoen konbentutan, ez dakize liburu, eta liburutan baumentzegoen, ez dakize itzen, ez dakize aldaera omentzana. Hola ezin dezu, hortan hilebete pasazutelako. Hola ez dago zer egiteik. Esan nahi dut, filologia industriak esaten du, hainbat urtetan, zein leike, gu problema konkretu da izan genuen hortarako, eta hori kontuan hartatzen dute, guretzat Larramendi oso importantia zan. Claro, Larramendik itzasko asmatu zituen, Larramendik asmatu zituen hitzoien nolabai jarraipena, arrastua segitu behar du genuen iztegian. Hasi genuen, bueno, informatizatzen dugu zera, Larramendi. Kentzen dugu latinoko partia, euskara, hasi ginen, da ezinezkoa zan, ezinezkoa zan, baliabidetik, ez denpara baliabidek, ez diru baliabideik. Orduan, pentsatu behar, zuk azkenian zen nahi dezu Larramendirena. Hombre, esan dezu orduan, bueno, Larramendi agertzen dira, niz guztien zerrenda. Ez da nahikoa, gurezatzen zen nahikoa. Ze, klaro, utz bat iten dezu sartzerakoan, eta esan dezu, Larramendi gaitzen du hau. Claro, foda berezu sartzen du halako sarreratan. Ze esaten duzu, Larramendik itza erabiltzen du, eta hor konpon zaitez. Orduan zer egin du, zer esa da. Dato bat moduko bat hor ere, hartzen zen duen zera, sarrera, gaztelaniazko sarrera, Larramendirena, eta hor sartzen zen dituen, hitz hortan agertzen ziren hitzak, euskal hitzak. 185 ziren itzulpena. Bestetan ez, baina hor konpon. Lan gehien inda zegoen, eta dana dela banekien ara joan egitan, jartzen banun, etxe jartzen bazun kasa, barekit, baina etxe agertzen baldin bazan aparezerren, koño, juten txea aparezerren da, lan gutxi ematen zion iztegi gileari. Ez da jantzak, asko zebe izango zen bestia, baina hor zegoen, hori zan aukera, hori baino gehiago ez diruz aldetik eta ez denboratik ezin ginde gehiago egin. Eta nik uste, bai redaktoriek eta zango izute, oso lanabez ona gertatu zaigula, Larramendi hori esanaz, haizu, etxe, alako sarreratan agertzen da. Zer esan nahi duen etxek, hor konpon, bilatu horietan. 5 minuten iten dezun gauza bat da. Beraz, hola joan zan. Besta gauza bat, zehai industrialian, filologia industrialian, joder, amar minutu, momentikaten naiz hasi. Gauza batzuk ikarregari importantzia dute. Guazi ginean, lehendabiziko burroka izan zen, Euskaltzainditik aparteko peixu batean sartzia, eta lortu gendu. Baina hasieran, de repente Euskaltzain ez da gizet, akartzen digute, zera bat, fotokopiadora bat, zanean, fotokopiadora, 5 segundo, kopia bakotza egiteko. Zorauta zaudete. Nik 1.000 fotokopia egin behar baldi baditut hilabete batian, da hilabete askotan 1.000 fotokopia egin genitun, ze, karo, korpus goztila egin behar gitu 10 kopia. Ni behar dut, eta bazeude merkatuan, segundo batian kopia etentzera. Ze bestela, nituen hilabetian, nituen 200.000 segundo. Joder, hori hasi zaitezte jartzen orduetan, eta da, persona baten soldata, baina, bueno, claro, ezin da. Ezin da filologia industriala egin, ezin da la filologia egin hori kontatu baina, filologia industriala hori kontuan hartu ezin da egin. Ulertzen, Beraz, holako kontuak. Miramar jauregia, Donostian gaudean, eman ziguten han iztegi egiteko. Ondo, ez dakiz, nik segituen ikusi nuen.
U formako zera bat zan, lokal bat zan. Orduan, redaktatzen genduen erdiak, liburua zeuden aldametan, kalkulatu nuen, joder, hemen, ze, karo, informatikan ere guk egin behar genduen, zeran, pantailan ikusi alakoitza, ze liburutan zegoen, liburu hartu, konprobatu, hitz hori hor zegoen, subraiatu jakiteko hitz hori bazegoela iztegian, eta gero korrektoria etortzen, zuzentzailea etortzen zanean, hitz hori zatxatzen zuen, da hori barrekin hitz hori iztegian dagoela, eta gaina zuzendua dagoela. Bueno, hori guztia. Olako batian, ze, karo, kalkulatu nuen, pertsona hauetako bakoitza, redaktoretako bakoitza, egunean enbango ditu 5 kilometro. Ingo ditu, liburu bat hartu junareaino, hartu liburua, buelta honeaino. Hori ingeniero bati, ingeniero bat espaldin bat zaio korritzen. Eta, karo, la juten dia, hainbat lan, filologia industrialeko hainbat lan, juten dia moduan. Ez da, horiek gauzaiek kontuan hartu behar dira. Bueno, orduan, hasten gera, lehenengo tomoa nahiko zeratua dago, eta koldo hiltzen da. Izan zen, momentu bat, klabia, ze, klaro, orduan, iztegiaren zera, gelditzen itzan ni, gixajo bat, edo alproja bat, segun zeinentzat. Euskaltzaindian, ni kontrarik asko nituen. Eta batez ere, lehendabiziko aldiz, orduan sartu zen Euskaltzaindian dirua. Eta, karo, hori jende guztientzat tentagarria da, Euskaltzaindian beti, karo, pentsa diktaduran. Orduan, erabaki bat hartu genuen, lehenengo bilar, eta 5 urte koldo hiltzala, uste, bilar. Atea ginean, gabona baino lehen. Osea, 2 hilabetian, lehenengo tomua, bueno, nahiko hola zegoena, edo zein moduz atera genuen kalera. Ze alako fedia genuen, gure produktuan, ze bagenekien, zera hori edanak eta movimentu edanak eta tomuak kalian zegoen momentutik desagertuko zirala. Eta ala izan zen. Esan nahi dut, investigazio oso zera da, baina momentu batzuetan klase guztietako erabakiak hartu behar dituzu. Lehenengo tomo hori, ikustea bestik ez dezute, hitza falta dira, eta gaina bisatzen da, hitz horrean, hitz hau, eta faltazen. Claro, faltazan ahal. Ze Michelenak esan zidan, Michelenak gaizu, guazen azkenen momenturako lagatzea, claro, guaziko ginean, tarte hortan, urrian, mesedez, ni hablar, fuera. Ahal ez da agertzen, bestia ez da agertzen, ala ere, produktu kalea atera zanean, besteik gabe, jende guzti itxildu zen, ez da koloreik, lehen zegoen arretanaz ez den parek itxeiteko, baina arretanak guri kontraiteko aterazun zera, iztegi bat, hori iztegi bat baldin bada, emaz ezagun iztegi bat dala. Baina hor ere, bazeon triptiko bat, nun Krubigek esaten zuen, hori bai dala iztegia eta ez alu horiek egiten, baina, testual, egiten ari dirana, eta, momentu hortan atea bergen. Atea ginean, eta problema bukatu ziren. Bueno, orduan, hola, azkenean, atea zen Euskaltzain orotarikoa. Ze pasatzen da Euskaltzain iztegiarekin? Sagarnaren teorian arabera, Euskaltzaindi hasieratik, Eluiar eta Uzeikin eta Lef eta iteitun batzordekin eta hitzak eta ez dakize eta bakize eta hor montatzen da zera bat, Euskaltzainen gidaritzapean, nolako movimentu bat, horren barruan egiten da orotarikoa, eta gero, zera? Agertzen da, zera? Ez naiz ezagaratzen ari, Euskaltzain iztegia. Zein egiten duen? Egiten du, zik, orotarikoa intzuten langileak. Ez da gila. Zezu blanka, eta hori izan dakaro nik hori izten aguantat. Orduan kontatuko dut Euskaltzain iztegiaren historia pixka bat. Orotarikoa izan da arrezke bindan gauza guztien zera, oinarria. Hartzen dezute Euskaltzainen gramatika. Eta lehenengo tomua, batez ere, hauego intzutena, ez da, karo, zer gabe, ez du zer ikusirik azkenengo tomoekin. Zein da, eta lehenengoa nahiko txarra da, esan nahi dut. Momentu hartan intziteken onena, behar bada, baina gaur egun ja. Zein da, orotarikoaren aplikazio berezi bat egin zuten, orduan ja, karo, 1985 edo egin ziteken, aplikazio berezi bat intzan, orotarikoa gramatikan erabiltzeko.
Baina iztegi kontuetan, hor kontu bat dago, Aresti, ez du ezagutuko, baina, karo, Aresti momentu batean gaixo jartzen da. Diktaduraren bukaeran gaixo jartzen da. Eta orduan, fundazio betitan Donostia, Txilidak eta horietan fundazio bat, Arestiri, iztegi bat egin dezan, da ortegi dirubide bat atera dezan. Azten da, eta Aresti ere segituan hiltzen da. Orduan nahi esaten diate, hartuko zenduke Arestiren iztegien segida, eta zen nik, ez. Ze orduan plana itun ez dakiza. Eta esaten diate, orduan, zuk ez paezu nahi, alakori, esango diogu, beak indezan, alto, ekarri. Ez dut esango zintzan bestia, baina, bueno. Orduan, koldori ditu nion, esan dira, hau dago, aukera hau dago, eta, hola, prestatu nuen, zera, nolabait, hautalanerako euskal hiztegia. Hautalanerako euskal hiztegia, hasiera batian, koldok eta bilok, firmatu behar genduen, berak alana eta zebeak, horretarik ondo dago, baina momentu hortan, euskara, hiztegia da behartzan, zeako, orotarikoko korpusaren irakurketa normatibo bat egin jaz nolabait. Orduan, zergatik etzun firmatu koldok, hautalanerako, bueno, bera euskal hiztegia izan zana, nire euskal hiztegia izan zana, bastuta sinitxiko eta erdizka kontatuko dut, baina kreditu kontu bategatik. Ze azkenian, kreditua eskatu behar zuen, orduan Donostia etorri zan Gasteiztik, eta eskatu zion kutsari, eta orduan, azarretu zan zion, nola, hautalanerako kutsa publikatzen zuen, azarretu zan, eta ezer jakin nahi hoiekin, ez da gizar, pentsa. Eta firmatuko, baina hautalanerako izena bera koldorena da. Imaginatzen nazazuni, nazuen ni zehatzen, hiztegi bati hautalanerako euskal hiztegia izena jartzen. Imposible, hori izena ere beria zan. Eta lehenengo tomua erdiban egin gendun. Ni gaina pixka bat keskautan ebilen, karo, horrek esaten zuen, hor sartzen zituen orduak, ez zitula orotarikoan sartzen, eta ni nahiago egia Michelenak orduak orotarikoan sartzen, claro. Eta hortik aparte, gainetik, PNV eta EA banatu ziren, edo zein egutan juten zitzaidan, koldo, hemen, ajuriager, nola da, ajuri ez dakizer, eta, bueno, gobernu zabentuakitara, han, manifestatzea, joder, izan zan, tragedia hori izan zan. Baina, bueno, hola, horren ondorioz, azkenian, ura, euskal hiztegia, nire euskal hiztegia izan zana bihurtu zan. Orduan, prozesu hortan, Elduiarra izan beren ziklopediatea zen, eta Lur beren ziklopediatea atera zen. Orduan, Elduiarrekoak esan zidaten, aizu, zure hautalanerako materialak erabilitzakegu, noski. Nik lan egiten detena, zenbat eta gehiago zabaldu, hobe. Noski, euro bat pagatu gabe, taka, grazia du, gero, material hori bera, esan Elduiarreko hiztegia, kobratu dio euskaltzaindiari Elduiarrek, pastoi bat, baina, bueno, hori berdin da. Orduan, beraz, fijatzen bazera orain, hartzen bazute Elduiarreko edozein hiztegi, niri hartzen bazute hautalanerako gauza bera da. Lurrek gauza bera intzuen. Orduan, momentu hartan zegoen alde batetik adore zen hiztegia, nahiko atzeatu gelditu zanaz, ez zuten zeratu, renobatu, eta beste, zenba minutu ja, bost, bueno, indigo. Eta, orduan, euskal hiztegi gintzan, bazegoen alako batasun bat. Nere hiztegiari esker, zen nere hiztegia fusilatu zuten, bai Lurrek, esaten de berriro, eta bai Elduiarrek. Eta, orduan, nola indu euskaltzaindiak bere, euskaltzaindiren hiztegia, eta bere hiztegia batua, eta dana, nola egin du, oso errez, hartu ditu euskal hiztegia, Lur hiztegia, eta Elduiar hiztegia, hau da, hartu da gauza bat. Eta ura fusilatu du. Bueno, fusilatu, haren gainean lan egin du. Eta ikusi nahi zute, oso erreza da, hemen dago euskal hiztegiko hasiera, lehen horria, eta gera ez zute, eta aldamenean dezute, euskaltzen hiztegia, orain atera den euskaltzen hiztegiaren, lehen horrealdia. Ez dute mereziduenik ere, zehatzia.
ez da kritika bat Euskaltzaindiari, unikan ere zen ere burea kritika itea, eta beste gozat esango izuet, benetan, esate izuet, ez da retorikoa, Euskaltzaindien hiztegia, Euskal hiztegia baino askozaz hobea da. Baina nabaitzen da detailetan. Lehen begiratuan hemen bezala, ababor eta jode, ababor iguala, osea, plagio, ez da? Lehen begiratuan hori ematen du, baina askozaz ere hobea da. Ni fijatu nintzen adibidez, zuzentzen ibili gainean nian, nire definizioa aletzen nun da, jode, ze txarra, neria. Eta olei gertatzen zizadanean, elujarrek beti hobetu itentzun, adibidez. Eta bioin artean, eta guk geuk ere, danon artean irakurriaz eta asko, baina asko. Detailetan igual, baina detailera bakigarrietan zeratu genuen. Hobetu genuen, eta ala atera da Euskaltzaindien hiztegia. Ulertzen? Eta hori da kontatu behar nuena. Hori da, beraz, hemen, orotarikua berez Mitxelenaren obra da, kasualidadez da Euskaltzaindien, beha kontrako esate dute, eta horretzen naiz, presentazioan, lizundia hontzan orduerdia esaten, ez dakize da bakize, baina datu falta zitzaizion. Eta bi, karo, a ber, Euskaltzaindien hiztegia da oso ibilbide jakin bat, Euskaltzaindien ibilbideekin zer ikusirik ez duen ibilbide jakin bat, Euskal hiztegia, eluiar, lur, Euskaltzaindien hiztegia. Hori da buena, eta hori da. Eta hori da orotarikoaren irakurketa normatibo bat, ez da besterik. Bale, beste gauza bat, fijatzeko detailetan, azuintzaileen esatia, eta horretik esaten dut orain, sartzen bat ze webgune hortan, Euskaltzaindiko egunean, itzaiten duenean, otar jartzen du. Euskaltzaindien hiztegia, letra handietan. Ia letra igualeko handietan, batzorde aldundua, ez du noski esplikatzen zer da batzorde aldundua. Buru, olako letrakin, Andoni Sagarna. Kideak beste batzuk, ni hain besten artian. Reakzioa ez dakize, itzerean ez dakize. Orduan, okerrena, ze, karo, ez, klik egiten bazen duen, ez dakik nun, klik egin da orduan ateratzen zan, itzerean hau eta hau zala, ziala. Benetan, iztegia intzutenak, hau da, Elisabetek, zeak, Anek, Ainoak eta Gabriel Failek, haiek itzeia intzutela inbertzen duen, bueno, hori baizala lan filologikoan ibiltzia, zea ateratzeko, ez da? Hori ezin leke. Eta batez ere hori. Inoiz idazten baldin bada, zeraren, Euskaltzaindiaren hiztegiaren historia kontu hobe mitza, ez dakit nork kontuan izan ditzala. Bale? Mila esker Ibon, benetan historia bizia ekarri diguzulako, goizean Change in Progress, aipatu da, History in Progress izan dugu entzuteko aukera, eta benetan oso eskertzekoa da. Baditugu, minutu batzuk, galdeararik, erantzunik, iradokizunik badago. Kritikak ere onartzen dira. Bai, noski, batez ere kritikak onartzen dira. Patxi? Inork ez dezala galdetu zergatik ez dagoen Euskaltzaindien hiztegia interneten, Zer gara, edizioa patu behar da, paperezko edizioa patu behar da, gero itzengo dugu. Beraz, erosi paperezko edizioa, eta segituan izango dezute bestia interneten, bale? Bai, galdezaket. Bai. Zergatik ez dago Euskaltzaindien hiztegia webgunean? Ez da gara. Ez dago nun? Txantxetan, deus ez. Ez que ez dut entzun txantxa. Zergatik ez dago webgunean. Ez, gauza, aterran duzu, zure izena ez dela agertzen egileen artean, edo agertzen baldin bada oso ez dakinon, eta benetako egileak ez dela agertzen da. Hori ez duzu zuzendaritzarekin tratatu, itzegin, negoziatu ez dakit, nahi itzegin normal iruditzen. Bai. Egileak ez azaltzea, hori iruditzen zen, arraro badela, ez dakit zer. Bai, erran bat ezakezu, noski, idazin un karta bat, toki batera. Baina ezin da kontatu. Besteik?
Bestiak erantzungo ditut, sekretu bakarra da hori hemen. Aprobetxatu, orduan. Bai? Ni galdetu da nizun, ea, orain bai hobeto. Bai. Ea, ezertan edo zertan hobetu duen orain euskaltzaindiaren hiztegiak zure euskal hiztegia. Ezertan hobetu badu. Eta hobetu ez badu, zertara beste hiztegi bat gehiago. Erabilera praktiko hutsetik ikusita. Hain zuzen, erabilera praktikoan du, nik uste adibidetan. Hiztegi batian noski importantiak adibidea dira. Zekaro, ni badaki zer dan gerra. Hori batzordean diskutitzen, gerra, baina gerraren edozin izen definizioa, ez da, baina zenian esaten zuen, eta horren razoia zuen, Andorien Zaganak esaten zuen, jende guztia dakigu zer dan gerra. Definizioak jartzen dia jarri behar dialako, iz batzuetan behintzat, beste batzuetan ez. Baina, klaro, guri interesin zaiguna, gerra sarreran zan, esatia, gerrak, euskeraz, oinarte behintzat, gerrak piztu indiala. Eta ez lehertu. Eta hor egin dugu. Eta hor, nire euskal hiztegia baino mila aldiz hobia da. Ejemplo guztiak hartu zazute, ez pasute erosten ere, euskaltzen hiztegia hartzen bazute, azpizarreratan ere nabarmen hobia da, definizioetan ere, gaina, definizio klabeetan edo importantenetan, definizioa garean askoze hobia da, eta batez ere adibideetan, egundoko lana dago. Adibideak ez dago, adibide bakar bat inusentia danik, ze hortan. Danak dute zeran bat. Ulertzen? Eta hor, bai, hor ez du koloreik, ez du koloreik, adibidetan. Batez ere, izklabe, karo, hain dikan, aizi euskara zibile egiten dala. Eta ez egin, ez du aizek egiten euskara. Maila hortan, hor, hizkuntzaren problema eta hizkuntzaren borroka hor dago. Eta hain zuzen hor saiatu gera. Adibide guztiak orotarikoak edo oraingo korpusetakoak dira, sartzen baldin badu megabatio orotarikoan ez dago. Orotarikoan daude hizkuntza hitz importantenak, ezta? Baina beste batzuk ezartu behar dira, eta horiek korpusetatik batez ere eduzko prosa gaurretik ataitu adibide gehienak, edo bestela, euskal korpusa badago hor bat, horietatik ataitu adibide. Adibide guztiak danak dira egiazkoak, ez da bakar bat inventatua. Saiatu gera, esan nahi dut, eman dezagun, hitz egin, ez da ejemplona, baina bi sinonimoren artian, bat gehiago erabiltzen baldin bada beste bat baino, hori kolokazio edo esapideetan, bati adibide gehiago jartzen dizkio bestiari baino, bestiara aipatzen dugu, baina bestia gehiago. Ordenare importantia da, adibidez azkar, sarreran, lehendabizi esaten da buruargi ez dakize, bigarrenare horren, eta hirugarrena jartzen da lasterra. Euskaltzaindiak, zan nahi dut, euskaltzaindiak apustu garbila egiten du, mutil azkarra, baina tren lasterra. Ez tren azkarra. Tren azkarra izan izateke smart tren izateko dan ere, nola bait. Eta holako zeatan esan nahi dut. Hor nabaitzen da, eta hor egundokala nahi dugu. Nik uste hori dela, gure aportazio benetan, eta hortan berri dizut, merezi du, ni jazten ere iztegi erabiltzen. Ni egun guztian orain zagin nahi naiz, ja. Bueno, akatzak ere, karo, mitxenak ez duzun bezala, ez da liburu munduan, iztegi batek aina akatz duenik. Beraz, badaude, baina, hortaz, baina batez ere, nik egia esango dizuet, euskal idazleek eta sistematikoki erabiliko balute euskal zenen iztegia, batasunak hain zuzen zera hontan, hitzen, euskal hitzak, edo zein edaki, erdalitza, baina zoze lausoagoa dira oraindik, ezta? Hor, egundoko batasuna lortuko enduke, hitzen nortasuna askozaz ere gehiago mugatzen. Eta hori neriak ez du, neriak du askozaz ere maila palago bat dian. Benetan esati zuet, erabiltza zue euskaltzain iztegia. Batez ere hori, adibideak, azpiadierak ikusteko. Bai, txipi,
Baina ja labur mesedez. Bai. Entzuten da? Bai, gaur bertan erabili dut, euskaltzen den estiga, eta goratzen naiz, baliatu hitzari begiratzen hasi naiz, eta hor, uste dut, hasieran zait aditza, gero da aditza edo du. Hor, lehengo jartzeak importantzia handia du, zait jartzea edo da edo du. Ez horren beste. Hor, hiztegian gehien bat neriak kronologikoagoa zan adieretan. Hau gehiago dago erabilaren arabera. Baina olako aditzetan eta hor izan lehike, logikoki ere izan lehike, nala batek ez du bestekin. Ez da erabilera hau baino bila da, baizik eta erabilera hau alako joskeretan erabiltzen da, eta erabilera hau, zaio alako joskeretan, eta hor da adibideak, eta du alako joskeretan. Hor noski hartaz baliatu naiz, gure apustua izan da hartaz baliatu naiz, hori baliatu dut, bila dia posible, bakoitzak ze frekuentzia, ze zan naiz, ze joskeratan, hor egin dugu. Ja, bai, galdetzen nuez, justu esaldia, behiratu nahi nuen niritzat, baliatu dut edo normalago bazen kontestu horretan naiz goatzen zehatz esaldiaz, eta berak erabili du itzultzaileak zait, ezta? Eta orduan ikusi dudanean, joño, zait lehen biziko zean dago pentsatu, joño, behar bada, hemen badago gradazio bat edo jerarkia bat, ezta? Behitu beharko nuke, baina esango nuke, en principio zetz. Vale, ondo. Eta dana dela joskeraren bat badago, ze joskera zan. Ze hartaz baliatu naiz eta ura baliatu dut. Bai, lehenengoa da zaita ditza, orduan baliatu zait. Ez naita, da, orduan hartaz baliatu da, gara. Hor bi gauza daude, bat tradizioa eta bestia gaurko egungo erabilera. Hor ere horreka bat zehatzen saiatu gera, ez da erresa askotan. Bueno, eskerrik asko Ibon. Mila esker, arretagatik. Eta